Ostra, nintzen, batzen derretzen nahi nintzala. Nire izena Aitor Gametxo da, eta hemen gaur berriz filmaren zuzendaria naz. Filma dokumental generuaren baitan kokatu daiteke, nahitza badauko zen olako fikziozko edo fikziorantzko pintzelada batzuk, ez? Bere oinarria dauko urtero Bitor eta Mikel protagonistek egiten duten ritual antzerako batean, konkretamente bueno, urtero ezagutu zirenetik egiten dute berriz ezagutzen direla antzestu edo, ez? Orduan horregatik gustatzen jat pentsatia pizkat pelikulia dela ba arrakala bat edo fikziozko arrakala dauko zela errealitatean horako holan pentsatzeko, ez? Eta beste barik eurak hasieratik bueno, joko honetan plantean nien joko honetan parte hartzea onartu zuten eta niretzako izan da zeozelan bai, prozesua bera oso aberasgarria. Eta muinean dagoen ideia da ze gertatzen da kamera bat sartzen denean errealitatean gertatzen den ba holako erritual honetako bat irudikatzen, ez? Ze gauza aktibatzen dira, non geratzen da parientzia, non geratzen da testigantza, ze gertatzen da ikusten eta entzuten den artean, testigantza horren artean. Eta ze gertatzen da momentu berdin bat, dauden aktore desberdinak kontatzen duten, momentu hori narratzeko duten gaitasun horiek talka egiten dutenean, ez?